Esaten utzuen lez, nik hitzaldia emon aurretik, albizeri esan dutzen, nik eskatzen utzala erregeari ba, gainetik espasatzeko, eta berri egokiozan gaiak aztertu eta horretaz berba itxeko. Bueno, ba, ez da usikutu. Hor badagoz gauza gai garrantzitzu bi, berari dagokiozanak zuzenean, bata estatu buruzagitza, eta bestea, bera bere, armadaren, gudarostearen burua da, eta ez bata, ez bestean, ez dau, aipamenik egin, estatuko buruzagitzan, bueno, esaldi bat esan ei dau. Ez dakigu gauza orokor bat zan, ero berari egokio zan, zer esan gura eban, ze ondorio, azken baten, 40 segundu baino gitxiagotan, urten bidatu gura izan da, edo azalpenak emoena izan ditu, antza, ba, 40 urteko monarkiari. Eta egia zan, interpretatu egin behar baiako, jendeak azaldu egin behar badau, zer esan gura izan dauen, horrek esan nahi dau, ez dauela benetan ezer esan. Zer pentsatuko genduan, erregea, edo zer esango eban batzuk, erregea izan beharrean Sánchez izan balitz hitzaldia, hitzlaria, Sáncheseke esan baleu esaldi orokor hori arazoa ikutu barik, edo alderdi politiko batek emon baleu azalpenak, edo Casadok berak emon baleu azalpenak, ez dala nahikoa, ziur nago, interpretatu egiten dautzi esanak, eta justifikatu egiten dautzo esanak, erregeari esango ebela justo kontrakoa beste pertsona batzuk edo beste erakunde batzuk izan balira. Beraz, ez dau, ez da sartu gai garrantzitsu horretan, bigarrenean gudarostea, bera burua danez, bueno, ikusi doguz, berari zuzendu joko zala eskutitz batzuk, txat batzuk egon direla, bueno, jendea totalitarismoaren agertu gindana, eta interpelatu egin dauena erregea bera. Honetaz ezer esan dago ez, ez dago ezer esan, noiz esango dago, orduan zeo zer, berari zuzendu baiako eskutitzak, ongitxi ezagutu dugu beste txat barri bat, eta honek militarrok badagoz, oraindik badira, oraindik militarrak, eta, aktiboan dagoz. Ez dago horretaz esatekorik, harrigarria da. Olako une garrantzitsu eta berezi honetan ere, ez dau erantzuna emon gardentasunez eta zuzenean. Berak esaten eban bere hitzaldian, gizarteak pultzoa mantendu indagoala eta zutitu indala izurritaren denborean. Bueno, eta izurritaren denbora monarkiak zer egin dau. Orban gehiago bota, zer egin dau pandemiaren kontra. Bueno, ez bere inguruan sortu diren barri guztiak ez dira oso eredugarriak izan. Beraz, guztiok dakigu, komunikabideetan dagoelako, baina jendartean bebai. Inoiz baino kuestionatu hagu dagoela monarkia egun honetan. Eta esan leiteke instituzioa bera, erakundea bera, jokoan jarri da bela. Eta linea kantatu dela, abisu bat, bueno, diskursonen ostean, bingorako jarraitzen dela emoten dago. Ez dau gardentasunez, ez dau zuzenean erantzunik emon. Eta diskursoaren bestea, izan da, beste urteetan gertatzen den bezala. Esaldi orokorrak egoera iaia guztietarako balio aldabenak, nastauta eta beste barik. Hoiz izan da mezua, baina eukan erronka, bere horrean eukan erronka, zuzenean ikutzen jakona, ez dau erantzun.